Buktegiko podcastak. Udako gaua zen, bere izar eta ilargiarekin. Aproposa mendian zehar paseo bat emateko edo etxe atarian solasean egoteko. Ordea, kanpamendu militar bihurtutako Irurtzungo kale batean, bi gizonek hilala bizi borrokatzen zuten. Zertan ari ziren pentsatzera gelditu izan balira, argitasun une bat izan balute Don Carlos edo Maria Kristinarekin inolako zorrik ez zutela konprenitzeko, beren general edo kapitainei ere ez zietela ezertxo ere zor bakarra beren buruarekiko, beren biziarekiko zutena zela, hartara, nola batak ala besteak segituan borrokatzeari utzi eta elkarrekin barre eginez mugako bidea hartuko zuketen. Beste herri baterantz, beste jende batengana, bizitza ulertzeko beste modu baten bila. Baina zorigaitzez, ez Martin Saldiasek eta ez erasozion guardia karlistak ez zuten bere egoeraren ikuspegi egiazkoa iristeko inolako posibilitaterik. Beren baitan sartuegiak zeuden, momentuari lotuegiak, eta bere burua defendatzean eta erasotzean bestetan ez zuten pentsatzen. Denbora puska bat zeramatenean elkarri ekinean eta lurrean piririka, zentinela karlistak Martin Saldias horma baten kontra zokoratu eta herio kolpea ematera prestatu zen. Dominus! Egin zuen oihu erasotzaileak sastakaia goratuz. Aramburu! Erantzun zuen beste oihu batez Martin Saldiasek. Aspaldiko garaietan, munduan gaur hainbat jende bizi ez zenean eta jende hori gainera gutxi mugitzen zenean, herrietako bizimodua eta are hirietakoa orain bezain anonimoa ez zenean, pertsona batzuek bi izen izaten zituzten. Alde batetik, beraiena, pontean ezarri zitzaiena, eta bestetik malizia gutxiago edo gehiagoz besteek emandakoa, goitizena. Horixe gertatzen zen Martin Saldiasi erasozion soldadu karlistaren kasuan. Alde batetik Aramburu zela, baina bestetik sasi latineko esaera haietara hain emana izateagatik, seminarioan egindako egonaldien eredentzia, Dominus edo Dominus Vobiscum esaten ziotela. Martin Saldiasek hitza aditu orduko ezagutu zuen bere aspaldiko ikasketa laguna, bera ere egona baitzen seminarioan. Zorioneko koinzidentziak eta bere oroimen onak bizia salbatu zioten. Utzidak zutik jartzen! Esan zion Martin Saldiasek bere aspaldiko lagunari. Honek sastakaia altxata jarraitzen zuen, zer egin etzekiela. Ustekabeak zozolotuta utzi balu bezala. Martin Saldias? Jaulki zuen azkenean, sastakaia gorde eta atzera eginez. Zertan abili hemen? Eta nolatan nago Andres jantzita? Azalduko diat Aramburu. Orain leher eginda eta gosetutan egok, esan zion Martin Saldiasek zutituz. Etzen egiten ari, borroka hark nekeak eta goseak usatu zizkiolako, baina ez zuen kontu kontari hasteko asti edota gogorik. Beste lau gizon hurbildu zitzaizkien, guardiako patrulla osatzen zuten beste guztiak. Ez Aramburu deitu, dei egiozu Dominus, guk horrela deitzen diogu beti, esan zion buru egiten zuen sarjentuak, mintzatzean barre eginez. Umore honean ematen zuen, liskarra divertigarria suertatu balitzaio bezala. Itxura militarrik gabeko gizona zen, txikia eta moztaka. Badakit, erantzun zion Saldiasek lehor, begiekin bere zaldia bilatzen zuela. Bere eginkizuna lehenbailen burutu behar zuen, informea pasa behar zion Zumalakarregiri. Eta zuri, ze izen emango dizugu? Zure zelatari izena ala benetakoa? Saldiasek petralduta erantzun zion. Hain garbi galdetzen didazularik eta inorentza sekretu ez denez, deitu Sara, gogo baduzue. Sarjentuaren galderak bere kezka sendotzea baino ez zuen egin. Bai, bere etorrerari buruzko berria Irurtzundik aterea zen. Bertan kuarteleratuta zeuden karlisten artetik, eta ez Bilbotik. Ez zaitoz nirekin mindu, hemen gizon saila ez da handia, eta azkenean dena jakiten da, esan zuen sarjentuak zakar, lehengo umore onaren aztarrenik gabe. Etzen ezer mugitzen kalean, eta hitzaien ondorengo isiltasunak, edo baita bapatean gerturatu eta kasaka barrenak arrotu zizkien haize boladak ere, mehatxuzko zurrumurru bat ekarri zuen. Gerra garaian,
mundu guztia suminkor bihurtzen zen. Soldadu guztiak ez ziren bataila zelaian hiltzen. Batzuetan, agintariek troparen aurka oldartu eta norbait fusilatzen zuten. Inozoena, edo zorterik txarrena zuena, edo heldu berria zena. Zeu ere ez mindu, erantzun zuen Martin Saldiasek bere zaldiagana joanez. Bera etzen tropako kide, baizik eta informazio zerbitzuetako gizona, eta ez zegoen sarjentu soil baten mende. Berak zuzenean hitz egiten zuen Bilboko karlisten buruzagiekin edo agintaritzarekin. Ni naiz hemen haserretzeko arrazoiak dituen bakarra, jarraitu zuen, ahotsa zertxobait goratuz denek garbi adizezaten. Aurrena sastakaia sartu nahi izan didazue, eta gero zuk nabarmen utzi duzu, zelataria naizela. Zelataria banaiz edo ez banaiz, ez da zuri dagokizun gauza. Goitik, izarrek eta ilargiak menditik paseo bat emateko gonbidapena luzatzen zuten artean, edo solasean egotekoa. Zure baimenaz, jangelara eramango dut zer edo zer afaldezan, sarjentu, sartu zen Aranburu Dominus. Esan nahi zuena ahalik eta txukunen adierazten saiatzen zen. Ados, eraman ezazu, ea bere aldarte hori biharko goxatzen zaion, erantzun zion sarjentuak. Amorrazita zegoen Saldiasen lotxagabekeriagatik, bere menpekoen aurrean tankera hartan hitz egin ziolako, baina ez zen bere amorrazioa kanporatzera ausartu. Osaba Tomasek ez zuen gogoko inork bere zelatariei enbarazu egitea. Martin Saldias eta Aranburu patruileko gizonengandik aldendu eta elizako eraikuntzarantz abiatu ziren. Hantxe baitzegoen, eliza barruan, jantokirik onena, ofizialena. Tarte batez, karriketan barrena zihoazela, iraganaz hitz egin zuten. Teologiaren argudio eta zorroztasunekin lehiatu beharra izan zuten garaiez. Hala eta guztiz, ez zuten sobera hitz egin, eta lagun zar batekin egokitzen garen guztietan bezala, hurrengo batean luzeago eta hobeto hitz egitekotan geratu ziren. Neuk ere hortxe afaltzen diat, ofiziala ez izan arren. Beste arrazoi batzuen artean nire frantsesari esker, komentatu zuen Aranburuk elizara hurreratzen ari zirenean. Ire frantsesari esker? Seminario utzi ondoren Frantzian egon ninduan, eta bai hizkuntza ikasi ere. Eta horregatik aldaukak agintariekin batera jateko privilegioa. Voluntario frantses batzuk zauzkagu hemen, itzultzailea behar dutenak. Nobleren bat ere baitartean, ezagutzeko aukera izango duk, esan zuen Aranburuk, bere hitzei airetxo alaia emanez, erdi irribarreka. Zergatik jartzen duk aurpegi hori? Ze gertatzen zaie ba, frantsesei? Ez zaiek ezer gertatzen, baina pixka bat burutik jota zeudek. Ez aiz kexatuko, beraiei esker hobeto bizia izi. Hori egia duk, jantokikoaz gain estalpe on bat zeukat lo egiteko. Herriko etxe batean negok, eta ez lonazko denda batean voluntario gehienak bezala. Elizaren alboko ate bateraino iritsiak ziren, olio eta baba usaina sentitzen zen. Afariko babak primerokak zeudean, komentatu zuen Aranburuk sartzekoa eginez. Saldiasek besotik heldu zion. Gosea handia zeukat, baina enok sartuko, orain ez, behintzat. Aurrena Zumalakarregi generalekin hitz egin behar diat. Osaba Tomasekin? Ordu honetan? Beharrezkoa duk, non aurki dezaket. Aurrez aurre zeukaten jauregia seinalatu zion Aranburuk, plazaren beste aldean zegoena. Harrizko etxea zen, 4 isuriko teilatuarekin. Lorategi bat zuen ia era bat inguratzen zuena, eta harresi bat multzo osoa arrotzengandik babesteko. Bere egoardia ez negoten duk beti, esan zuen Aranburuk, sarrerako ate handia argitzen zuen farola seinalatuz. Baina barruan egongo duk, lorategian mugimendurik etzekok. Saldiasek aurpegira begiratu zion, zuzenki. I ere ez nahengoen, ia akabatu ninduan sastaka izikin horrekin, santu zeinua ere eskatu gabe. Iristean izandako ezustekoak artean mina ematen zion, odoltxar egiten zuen gogoratze hutsaz. Sarjentuaren agindua, erantzun zion Aranburuk, lasaitasunez. Mozorrotuta entorrela ikusi eta okerrena pentsatu dik. Oso gizon fidagaitza duk. Ze izen du? Voluntarioek Napoleon esaten ziotek, baina bere benetako izena Karrasko duk. Bere hirian liberal fama zian, baina azkenean Osaba Tomasen aginduetara jarriuen, asko miresten dik itxura batera.
Ideia batek gurutzatu zuen Martin Saldiasen burua. Herriaren sarreran guardiek berarekin izan zuten jokaera, hain irregularra, hain bortitza, halabeharraren kontua izan ote zen, ala sarjentu hark prestatu ote zuen, bere iristikoa zela jakinda eta behar bada, Sara benetan gizonezkoa zela ere bazekielarik. Halatan mozorroaren aitzakian, biziak kendu ahal izateko? 11 aldiz erakutsia zion esperientziak hala beharrik ez dela, edo izatekotan ere oso gutxitan erakusten zuela bere burua, jangoikoak hala erabakitzen zuen aldi bakanetan. Agian salatariaren arrastoan zegoen jadenik. Naiz eta Saldiasek Gasperen egin zuen ura pentsatzean. Gora bera hark ere, alegia irurtzuna heldu orduko traidorearekin topo egin izanak, halabeharraren lana iduri. Iaia existitzen ez zuen halabehar aresena. Berandu zen hasi nauk, esan zuen bapatean Saldiasek, bere gogoetak alde batera utziz. Nire mezua emateraniak. Asko luzatuko alaiz, galdetu zion Aranburuk. Ez diat uste. Hortaz, itxein egingo diat, babarik geratu den ikustera jango nauk, ea Osaga Tomasek ze kontatzen dian. Neuk kontatu bertziot berari. Elkarri agur esan eta Saldias jauregirantz abiatu zen. Zumalakarregi generalak egoitzatzat hartutako jauregiaren eta elizaren artean plazatxo bat zegoen. Saldiasek ura zeharkatu eta lorategira ematen zuen langa sarearen ondoan gelditu zen begira. Naiz eta ilargiari esker iluntasuna goibeldura baino ez izan, oso gutxi ziren atariko farolak gauaren iluntasunari osten zizkion gauzak. Ezkaratz eta ate handiaz gain, bere begiradak lorategia hornitzen zuten landareak bakarrik bereizi altzituen, eta zuhaitz bati lotutako zaldi baten errainua, estatua bat bezain geldirik. Galdera zen, non zebilen generalaren guardia? Harrituta karlisten kuartel nagusia izan bertzuen leku hartan somatzen zen lasaitasunagatik, pauso batzuk eman eta lorategian sartu zen. Zuhurki sartu ere, zeren eta isiltasunak eta isiltasun hartan bilduta heltzen zitzaion mezuak, Zumalakarregi generalaren aurrean egongo zela laster, kikildu egiten baitzuen. Bere bisitagatik ote zen lasaitasunura. Une batez, hala pentsatu zuen Saldiasek. Zumalakarregik bera etortzekoa zela jakin eta garaipen berri bat izan zitekenari buruzko informazioa zekarkiola igerriz, isildeia joz ezaten agindu zuela bere soldaduak ekintzarako prest egon zitezen. Esplikazio hori ordea bururatu orduko baztertu zuen. Zumalakarregik informe asko jasoko zituen aste baten barruan, eta ez zuen sumaketan denbora alferri galduko. Eta berak ere ez zuen galdu behar, jauregiko atea jo eta alik eta azkarren eman behar zuen zekienaren berri. Beste pauso batzuk eman, ezkaratza gurutzatu, aski handia zena, karroza bati tokia egiteko adina, eta atearen ondoan gelditu zen. Aldabari heltzera zijoanean, norbaitek, oso ahots ziurreko gizon batek, atzetik deitu zion. Nora zoaz, herri? Hiru ziren zehazki beren pistolez apuntatzen zioten gizonak, eta hitz egin berri zuenak teniente galoiak zeramatzan sorbaldan. Nahikoa zen haren tentetasunari eta bere hitzei eman zien airetxoari erreparatzea, bai bera eta bai beste bi sentinelak bereziak zirela konturatzeko. Zumalakarregiren aldamenean egoteko privilegioa zuten bakarraietakoak, armada karlistaren esnemami zen gidari konpainiakoak. Generala ikusi behar dut, behar bada nire zain egongo da bera. Sara naiz, esan zuen Saldiasek, apur bat aztoratuta. Izan ere, ez zituen sentinelak aurrez ikusi, ez da hurbiltzen sentitu ere. Eta hori ez zuen atsegin. Ez zuen atsegin inork ustekabean harrapatzea. Egia esan, inoiz ez zitzaion alakori gertatzen, edo ia inoiz ez. Soilik, gau hartan bezala, lehar jota zegoenean. Bapatean, bere eginkizunari buka eman eta lotaratzeko gogoa izan zuen. Paperik bal daukazu? Galdetu zion tenienteak. Guk ez dugu balioko paperik soinean eramaten, erantzun zuen Saldiasek bere onera etorriz. Haserre zegoen, bere buruarekin eta sentinelekin. Altoa emateko azken unerarte itxoitea harrokeria iruditzen zitzaion. Iseka. Etorri honuntza. Tenienteari laguntzen zion sentineletako batek goitik bera harakatu zuen. Ez zeraman armarik. Garrantzitsu alda dakartzun mezua? Oso. Hala ezpada eta generala haserretzen bazaigu atxilotu egingo zaitugu. Aditu?
Tenienteak lis lore txuri bat zeraman bere txapel gorriaren alde batean. Ze egun da gaur? Galdetu zuen Zaldiasek. Segurutik jo behar zuen. Uztailak 16, esan zuen tenienteak. Hortaz, esandakoa, mezua garrantzitsua da. Esnatzen badugu ere berdin izango zaio generalari. Tenienteak eta beste bi sentinelek irribarre burlati bat zuzendu zioten. Generalak oso lo gutxi egiten du. Lorategian dago, esan zuen tenienteak. Bere aurretik pasatze dila adieraziz. Zaldias etzen gizonunki bera. Aitzitik, bere akats nagusia, Bilboko Arenal kafeko Ugazaba Andreak esan ohi zion bezala, beste muturretik zetorkion, bere zakarkeriatik, bere zomorrokeriatik, eta are bere oztasunetik. Hala eta guztiz, eta bere gogoz kontra, jauregiaren inguruan arnasten zen giroak uzkurtu egiten zuen. Lorategiko airea desberdina zen, bidaian edo Dominusekin hitz egiten zuen bitartean arnastu zuenaren aldean. Ilargia Irurtzungo herria inguratzen zuten mendien ondo-ondoraino jaitsita zegoen, eta haren argitan, lorategian, zuhaitzari lotutako zaldiaren ondoan, gizon bat ikusi zuen Zaldiasek. Lehen begi kolpean, eskuak poltsikon sartuta eta begirada ilargi hartan zuela iruditu zitzaiona. Ordea, lotaratu baino lehen haize pixka bat hartzera atera den gizonaren itxura hura, ezabatu egin zen Zaldias hurbiltzeaz bat. Zumalakarregi ez zegoen ilargiari begira. Pentsaketan ari zen, kalkuluak egiten. Hain bildua bere baitan, non kosta egin baitzitzaion tenientearen presentziaz jabetzea, hau bere aurrean kuadratu zenean. Halako batean, Zumalakarregi baiezkoa egiten ikusi zuen. Tenienteak hurbiltzeko keinu egin zion. Bilbon ze berri? Galdetu zion Zumalakarregik, berak agurtzeko astirik izan baino lehen. Zaldiasek nahikoa izan zuen galdera hura, eriorekin tratabidea zuen militar baten aurrean zegoela konprenitzeko. Bai, garai batean ume inuzent eta xolakabe izandako gizonark, oihu bakar batez, kuartelik ez, hautsi zezakeen ehundaka pertsonaren bizia. Hautsi, gainera, kristalezko edalontziak lurrera botatzen dituen mozkorrak bezain aixe. Agian horregatik bere ahotsak, batzuetan gaitz bat eta beste batzuetan bapateko alaitasuna edo tristura menderazina salatzen dituen bezala, halako distiragabetasun bat zuen, pairakor eta goibel bihurtzen zuena, abesti bati lotzeko ezgai edo. Armentxa fusilatu dute, esan zuen Zaldiasek. Armentxa, gizon aberatsa, sortzez Lekeitiokoa, preso hartua izan zen Bermeoko batailan. Ura zenduta, Bizkaiko karlistek beren nagusietako bat galdua zuten. Duintasun handia erakutsi zuen heriotzaren aurrean, alaitasuna ere esango nuke. Ikusi zutenek hala zioten, bere fusilamendura baino lehenago, bere ezkontzara zijoala ematen zuela. Zumalakarregik ez zuen ezer esan. Lokartuta bezala zegoen Zaldia laztantzea besterik ez zuen egin. Urruti, mendialdean, igel baten korroka aditu zen. Plazara zeramatenean fusilatzeko, andre bat inguratu eta irainka hasi omen zitzaion. Armentxak aurre egin eta mespretsuz begiratzen ziola, nahikoa da. Eten zion Zumalakarregik xuxurla batean. Sudur zuzena zuen, eta borondatea handiko pertsonen kokots zorrotza. Armentxa soldadu ona zen eta ez nau batere harritzen heriotzaren aurrean duintasunez jokatzeak. Baina informazioren bat ekartzera etorri zara ez? Hala zioen behintzat eskutitzak. Liberalek eskutitz susmagarri guztiak zabaltzen zituzten, eta hori zela eta 11 buelta eman eta karlisten kuartel nagusira heltzen ziren mezuak albiste utxalez zipreiztinduak egoten ziren, oso laburrak izateaz gain. Gehienetan, haide baten bisita iragartzea besterik ez zuten egiten. Zelatari batena alegia, klabea zeukanarentzat. Sarak, Martin Zaldiasek zekarren informazioa karlisten general Karandoleti zegokion. Bianako herrian omen zegoen, eta 17an, hau da, hurrengo egunean, Iruña aldera jotzeko asmoa omen zuen bere tropa guztiarekin. Lagun arte honean gainera, noble batzuk izango baitzituen ondoan. Hauen artean Espainiako handiki bat, Gran Biako kondea. Zaldiasek bere informazioa eman eta isilik geratu zen. Zumalakarregik Zaldia laztandu zuen berriro. Nondik joangote dira? Abartzuzatik, ala itzulinguru bat emango dute, esan zuen gero.
Itzulinguruka ibili beharrik ez dute, aidanez oso seguru sentitzen dira. Ondo, oso ondo, esan zuen Zumalakarregik bere golkorako bezala. Gero isiltasun sakonean murgildu zen. Erabakia hartu aurretik, elkarrizketa bat eduki beharra zeukan, Heriorekin. Gerra aldiko bere lagun Minenarekin. Goitik, ilargia eta izarrak beste toki eta bizitza batzuetara begira zeuden. Bakean bizi ziren tokietara, biharamuneko lanean edo umeen eskolan baino pentsatzen ez zuten bizitzetara. Baina bizitza eta toki horiek urrunt zeuden Irurtzungo lorategi hartatik. Teniente jauna, esan zuen azkenean Zumalakarregik guardia buruari ari zitzaiola. Jakinarazi kapitainei egun sentian aterako garela 4 orduko ibilaldia egiteko. Dena prest egon dadila. Tenienteak militar agurra egin eta bizkor atera zen lorategitik. Zumalakarregik Saldiasi begiratu zion. Besterik? Saldiasek zalantzak izan zituen, momentua egokia ote zen ala ez, baina azkenean hitz egitea deliberatu zuen. Bai, nire generala, kanpamenduan salatari bat ote dagoen susmoa daukat. Liberalei informazioa pasatzen dien norbait. Judas bat, xuxurlatu zuen Zumalakarregik. Saldiasen begiak iluntasunera ohituta zeuden ordurako, eta nahiko garbi bereiz zitzakeen Zumalakarregi generalaren azpegiak. Argalago zegoen berak Bilbon ikusitako erretratuan baino. Etxarri Arana zen kuarteleratutako liberalek bazuten nire etorreraren berri. Biharko espedizioaren ondoren hitz egin ezazu Merino tenientearekin. Orduantxe joandako tenientea izango zela Merino pentsatu zuen Saldiasek, baina ez zuen baieztatzeko aukerarik izan. Zumalakarregi bere begi aurretik joana zen, eta sentinelak ere joanak zeuden. Zaldia eta berak kenduta, lorategian ez zegoen inor. Urrutian, igel batek korroka jarraitzen zuen. Saldiasek asperen egin eta ofizialen jantokira jo zuen. Eliza barruan egokitutako hartara, bere lagun Aranburuk esan zionez. Aranburuk pentsatu zuena. Zorte txarra izan dugu, eta honezkero inork ezin izango du galerazi Saldias honek Zumalakarregirekin hitz egin eta bere informea pasatzea. Egia esan ez da sinistekoa. Zenbat eta gehiago pentsatu orduan eta gehiago zutzen naiz. Espero genuen emakumea, Sara delakoa, benetan gizonezkoa izatea posibilitateen barruan zegoen, baina nor eta bera izatea, seminarioko nire aspaldiko laguna, hori pentsa ezina zen. Ezagutu egiten induela ikustean, moztuta geratu naiz, eta gero berandu egizen. Ezin ba, sastakaia sartu orduantxe zure izenaz deitu dizunari, nola zuritu behar nuen gero, neure burua. Carrasco sargentu ez da oso argia, baina horrelako jarduera bat ez zitzaion oharkabean pasatuko. Kontua da orain oso egoera delikatuan aurkitzen naizela. Gaizki gogoratzen ezpadut, Saldias hitz gutxiko estudiantea zen, lezioak ondo hausnartzeko ohitura zuena, eta beraz, lehengoan jarraitzen badu, neure jokabide irregularrari esplikazio bat eman arteko onik ez du izango. Zenbat denbora beharko ote du ondorio zuzenera iristeko? Baldin eta Galarreta kapitainak edo Merino tenienteak Zumalakarregiren aurkako konspirazioa deitzen duten horren berri ematen badiote, oso gutxi. Baina ezerrez kontatuta ere, neure susmoa egingo du azkenean. Orain dela gutxi, berarekin hizketan ari nintzela, hitzerdiren bat esan diot Carrasco sargentuaren iragan liberalaz, eta gaur gaueko erasoan izan lezakeen erantzunkizunaz. Baina errezeloa daukat horrek ez duela luzaro desbideratuko. Gauzak horrela, bizkor jokatu beharra daukat, zirt edo zart. Bien bitartean, bere ondoan ibiltzen saiatuko naiz. Plateria kaleko etxera eramango dut lo egitera. Dena den, ea zer esaten didan nire lagunak. Ea berak konponbideren bat topatzen duen.